Patxi. Apa ikastu? Kaixo, Joxat zurekin aldago? Ez. Eske ez da lanetik etorri. Ez. Bueno, lasai, laster etorriko da. Bai, seguru. Bai, bueno, barkatu ze bakizu eitorre. Bai, lasai. Bueno, egongo geha, agur. Ale, venga, denak nota. Denak nota. A ver, ama, amarratia. Hola, denak? Hola, denak nota bai, denak, zu, bai, nota. ¡Zu por culo artea! Joxan, egun guztia bizitza zenarik eman gabe. Tori, talantzaz ekartzea! Hartu bizitzat maitia eta dantzatu. Zerretan zaitu zuri gau? Zer, dena perfecto dago. Dena lanetik botan utile izan zik. Zer? Bai, Inez, herriko langaturik kaikuena. Baina Patxi ez dute bota. Patxi neati sartu zen, eta neati jarrituko. Ta Sebastian zuzer esan. Zertako. Zure mazte bezalako. Lasai, Joxan. Ateako geha. Zeratiko, ni lanean jarriko naiz, eta ez gio langabezian gehatko jan bakarrak izango. Bota. Ez itxoi, dutxatu zaite. Ez da zer gertatzen, lasai. Ez gio